Kaixo lagunak, ongi etorri zientziaren kutsagunera. Ezetz asmatu ze urte dugun aurtengoa, 2011. 2011 kimikaren nazioarteko urtea da. Horregatik gaur, kimikari buruz hitz egin nahi dugu. Eta zer egingo dugu? Erreakzio kimiko bat egingo dugu. Eta zer da erreakzio kimiko bat? Erreakzio kimiko bat da sustantzia bat beste sustantzietan eraldatzen den prozesu bat. Horrela esan da oso zaila ematen du, baina egia esateko oso gauza arrunta da eta egunero zuen gorputzetan ere milaka erreakzio kimiko gertatzen dira. Gaurkoan bat pixkat berezia egingo dugu. Horretarako erabiliko dugu ur oxigenatua, jaboia, gatz berezi bat deitzen dana ioduro potasikoa eta ura, besterik ez. Badakizu zer da ur oxigenatua? Bere izenak esaten duen bezala, oxigenoa daukan ura. Orduan, ur bati oxigenoa gehitu diogu. Pentsatu duzue oxigeno hori berriz ere askatu dezakegula? Bai, eta hori da justu egingo duguna. Zer gertatzen da? Erreakzio horretan oxigenoa, hau da, gasa eta beroa ateratzen da. Orduan, jaboia jarriko diogu eta ikusiko dugu pixka bat ze gauza berezi eta polita gertatzen da. Hasiko gera? Hartuko dugu erlenmeyer bat, gure ioduro potasikoa eta ur pikin bat. Prestatzeko disoluzio bat. Ioduro potasikoa gatz bat da. Etxean erabiltzen duzuten gatza bezalakoa. Bakarrekan gatz hori deitze diogula kloruro sodikoa eta hau da beste gatz mota bat. Lagunduko diguna erreakzio hau arintzen. Horrela, nahikoa. Orain, ura gehituko diot. Hori da. Eta disoluzio bat prestatuko dugu. Etxean ura botatzen duzu, gatza botatzen duzutenean, makarroietako ura berotzen dagoenean, disolbatu egiten da, hemen gauza berari gera egiten. Hori da, disoluzio bat prestatzen. Eta orain, esan bezala, ur oxigenatuarekin erreakzio bat egingo dugu. Aterako dugu, ur oxigenatuan daukagun oxigen hori, orduan. Hemen botako dut. Naiz eta bote hau beltza izan eta pixka bat itxusia, zuen etxean daukazutena berdina da. Ur oxigenatua da. Bakarrik hemen pixka bat konzentratuagoa erabiltzen dugula. Baita jaboi pixka bat botako diogu. Hortxe. Listo. Eta ja, prest gaude gure erreakzio hau egiteko. Nahi zutenean. 1, 2 eta 3. Hortxe dijoa gure gasa. Zuek etxetik ezin duzue ikusi, baina hau berotu egiten da asko. Esan bezala, erreakzio honetan gasa eta beroa askatzen diralako. Ez esan kimika ez dela polita. Gure erreakzio honekin eta esan da aurten kimikako nazioarteko urtea dela, agurtu nahi zaituztet hemendik zientziaren kutsagunetik eta nahi duzutenean etorri gurekin jolastera kimikan.